Bueno, eta seigarren bikotie, Azpeitia eta Astigarragatik, Enaitz Alberdi Alkorta eta Elaia Diez Beroz. Datozela holtzara. Ama bibotoi bitxapak iskitinanga soinua dardarka. Zazpi bazter mila herri guztio bagara. Auzo kale eta plazan lagunokan dantzan festa dugu martxa. Herri zerri irri zirri eskerrak rikitixari. Haze mugimendu fina eta txaparina, giro atsegina. Mai inguru eta bihotza, josteko egina. Auspo zarraren itzala, aurrera doala, gubertizu ala. Soinu txikien gurpilak, biraka jarrai dezala. Jarrai dezala, eskerrak rikitixari.
irakasle ama, irakasle eta irakasle ama, lurpeseka orkuak zuzen gure gana, ai hoien ez zuzen gure gana, ezinko eta gurekin egin dezu lana, Txapelketetan ere maitzako paro, txapelketetan ere maitzako paro, irreferente handi zaitu zeharo, ai hoien ez zaitu zeharo, trikitixaren zata guretzat gehiago. Gainera parrandera hutsa sarritan, gainera parrandera hutsa sarritan, hemen bati nabari zaio genetikan, ai hoien ez zaio genetikan, baina bestea ere zoaz genetikan, ai ama! Eskertzea besterik ez zaigu eratzen, egotearen adi beti animatzen, ai hoien beti animatzen, horrezinak emezugatik ez bazen,